Buenos días a todas y a todos. Hiztun berriak dira gure hizkuntzen etorkizuna eta haiengan zentratuta dago gaur aurkezten dugun kanpaina. Kanpainak Euskarabideak azkeneko urtetan duen euskara sustatzeko ildoarekin jarraipena ematen dio. Leloak regálales el euskera y llegarán muy alto, euskararekin gora eta gora beti, hizkuntza zerbait positibo eta aberasgarria bezala aurkezten ditugu. Helburua euskararen eta bere ikastearen aldeko testuingurua sortzea da, familiek beren seme alabei eskaintzeko baliabide baliotsu eta baliagarria gisa aurkeztuz. Asmoa euskara haurrei ematea merezi duen zerbait dela sentsibilizazioa da. Izan ere, hizkuntza komunikatzeko baliabideak eta aukera dira eta bi hizkuntza propio ditugu Nafarroa bezalako erkidego batean, biak ezagutzea aukera bat da. Eta hein handi batean gaur gure haurrentzako opari bat da. Hori azpimarratu nahi dugu gaur. Hizkuntzek gehitzen dutela uste dugu guztiek, norberarenak eta atzerrikoek, eta hurbileneko hizkuntzetatik abiatzen da eleaniztasunatik onena. Decía que para nosotros los nuevos, las nuevas hablantes son el futuro de nuestra lengua, así está recogido en los planes estratégicos y en ellas está centrada la campaña que hoy aquí presentamos, que se alinea evidentemente con la propia ley foral del euskera en lo que se refiere a los mandatos de protección y promoción de la lengua. Su lema, lo pueden ver ustedes, es regálales el euskera y llegarán muy alto, euskararekin gora eta gora beti. Nos presenta a la lengua como algo positivo y enriquecedor y su objetivo es crear un contexto favorable al euskera y su aprendizaje como un recurso valioso que las familias, los padres y madres pueden ofrecer a sus hijos e hijas. Se trata de sensibilizar partiendo de la idea del euskera como fuente de oportunidades, porque las lenguas, las entendemos, son no solo recursos de comunicación, recursos de cultura, sino en una comunidad como Navarra, donde tenemos dos lenguas propias, es también recursos de convivencia. Para nosotros las lenguas suman tanto las propias como las extranjeras y con las lenguas más cercanas también entendemos que se inicia el camino al mejor plurilingüismo. Decíamos que los nuevos hablantes son el futuro de nuestras lenguas y lo que está presente también en Navarra es que cada vez más jóvenes son bilingües en castellano y en euskera. Uno de cada cuatro jóvenes menores de 25 años sabe euskera, ha cursado sus estudios en el modelo D, otro 25% ha estudiado en el modelo A y tiene, o a través de otros mecanismos, y tiene conocimientos de euskera Y en este sentido, como decimos, la promoción, el aprendizaje del uso del euskera entre la población infantil es en el departamento que dirijo en Relaciones Ciudadanas, es en Euskal Bidea, una línea de trabajo para que cada vez sea una realidad más extendida el dominio de las dos lenguas de Navarra y que sea esa la base, como digo, de posteriores aprendizajes lingüísticos, porque las lenguas suman, nunca restan. Para nosotros el euskera es un recurso valioso, tanto para la población de origen navarro como también para aquellas familias que provienen de otros lugares. La realidad nos muestra que cada vez más niños y niñas de familias de orígenes diversos aprenden euskera sin dificultad, tanto como asignatura como con lengua vehicular, y ese aprendizaje también les acerca a nuestro patrimonio y a nuestra cultura. En Navarra vemos que en los últimos años muchos hogares el euskera ha entrado en casa a través de los más chiquis, de los más pequeños. Ese aprendizaje de euskera de niños y niñas ha traído a muchas familias ese primer contacto con el euskera y a otras familias les ha permitido retomar la lengua que se habló en generaciones anteriores de su familia. Por eso, para muchas familias, cada vez más el euskera es una apuesta clara y cada vez más familias comparten, como digo, la lengua, el euskera, en un paso muy interiorizado que se transmite entre generaciones. Además, como decía antes, para nosotros el euskera es un factor de convivencia en el que, lejos de dividir, creemos que multiplica nuestro valor como sociedad navarra. Tenemos la suerte, la fortuna de tener dos lenguas propias en nuestra comunidad y actuamos desde el convencimiento de que la convivencia entre ellas y sus hablantes, Su mutuo conocimiento y reconocimiento son valores del más hondo calado democrático. Así lo hemos entendido, así se entiende también en esa Carta Europea de las Lenguas Minoritarias que el Estado español la aprobó, y por eso campañas como la que hoy presentamos en esta línea, como digo, de dar una continuidad comunicativa a la campaña que en años anteriores se celebraba. Beraz, aukeraz eta indargunez betetako etorkizuna ikusten dugu gure hizkuntzaren inguruan, eta ideia hori transmititu nahi dugu 2021an hasitako komunikazio ildoari jarraitzen dion kanpaina honen bidez. Horren xehetasunen berri emango du jarraian Mikel Arregi, Euskarabideko zuzendari kudeatzaileak. Mikel, zure hitza da. Bai, kontseilariak esan duen moduan, gaur aurkezten ari garen kanpaina legealdi honetarako adostu den programa akordioan txertatzen da. Gobernuaren konpromisoa baita herritarrek euskara erabiltzeko eta ezagutzeko duten eskubidea babestea, borondatezkotasunaren eta aukera berdintasunaren printzipioekin bat eginik. Kanpaina gaur bertan abiatzen da, urtarrilaren 13an, eta 29 bitartean egingo da, eta lelo nagusia hauxe izango du. Regálales el euskera y llegarán muy alto, euskararekin gora eta gora beti. Modu honetan, iaz hasitako moldeari jarraipena ematen diogu. Lelo orokorraz gain, kanpainak bertsio egokitu eta pertsonalizatuak izango ditu Nafarroako hainbat herritarako. Ildo honek erantzun emankorra eman du eta aurtengoan orotara 32 herritarako berariazko kartelak diseinatu dira. Gehienak Nafarroako hegoaldeko herriak dira. Herrien izenak eta prentsa oharrean irakur ditzakezu, hemen ez du igual, zentzu handirik banan-bana irakurtzeak. Nafarroa lur aberatsa eta askotarikoa da, jatorri hizkuntza eta paisaia desberdinetako pertsonen komunitatea, eta horri guztiari balioa eman nahi izan diogu gaur aurkezten dugun kanpainan. Kartel bat bereziki, atzerritik edo kanpotik etorritako herritarrei zuzendutako mezuak lantzen ditu. Hedabideen planean, karteletan, prentsa digitalean, irrati komertzialetan, markesinetan, tokiko aldizkarietan eta sare sozialetan zabaltzea aurreikusten da. Bukatzeko, kanpaina hau zabaltzeko izan dugun laguntza azpimarratu eta eskertu nahi dut. Batetik, hainbat toki entitateren eta euskara zerbitzu teknikoen lankidetza, haurren artean euskara sustatzeko interesa duten hainbat gizarte erakunderen lankidetza, azpimarratu nahi dut gaurkoan. Tal y como he dicho en euskera, la campaña que presentamos hoy está trabajada en el contexto del acuerdo programático para la presente legislatura, en el que el Gobierno se compromete a amparar el uso y conocimiento del euskera por la ciudadanía, acorde con los principios de voluntariedad e igualdad de oportunidades. La campaña se desarrollará entre el 13 de enero, desde hoy mismo, finalizando el 29 de enero. El lema general de la campaña será Regálales el euskera y llegarán muy alto, euskararekin gora eta gora beti. De este modo damos continuidad a la línea iniciada en 2021. Además, del lema general, siguiendo la línea comunicativa, la campaña contará con versiones adaptadas y personalizadas a diversas localidades de Navarra, que el año pasado así nos lo demandaron y creemos que ha cumplido un buen papel. Este año se han diseñado carteles específicos para 32 localidades, la mayoría de ellas están ubicadas en la zona media y sur de Navarra. En la nota de prensa aparece la relación de las localidades en las que se pondrán estos carteles detallada. Navarra es además una tierra rica y diversa, una comunidad de personas de distintos orígenes, idiomas y paisajes, y en la campaña de este año hemos querido poner en valor dicha realidad, por lo que hay un cartel que refleja esa diversidad que tenemos en nuestra comunidad. En el plan de medios se contempla la difusión de la campaña por medio de la cartelería, prensa digital, radios comerciales, marquesinas, revistas locales y redes sociales. Para terminar, aprovecho esta ocasión para subrayar y agradecer la colaboración que para la difusión de esta campaña hemos tenido por parte de varias entidades locales y servicios municipales de euskera y la colaboración de diversas entidades sociales interesadas en promocionar el euskera en la sociedad y de manera especial entre la población más infantil. Galderaren bat balego edo, pues orain da momentua. Nik galdetu nahiko nizueke. <clears throat> Aipatu duzu, ez, ere atzerritarrei zuzentzen zaiela edo, bueno, kanpotik etorri zaizkigun herritar berri hauei, nafar hauei, zuzentzen zaiela kanpaina, bai hizkuntzen euskarri horretan, eta baita, bueno, irudietan ere, migratzaile edo behintzat Nafarroan jatorria ez duten herritarrak agertzen direlako. Bai, kanpaina herritar guztiei zuzendua dago, baina argi izan dugu, kanpotik etorritakoek ere, aukera honen berri izan behar dutela eta saiatu gara, hizkuntza ezberdinetan mezua bidaltzen eta ahaleginduko gara ere, eragileekin kontaktuan jartzen, publizitatea haien eskura jarriz eta gure burua eskainiz, informazio zehatzagoa emateko. Hain zuzen ere, gizartean dugun aniztasun hori, aintzat hartu behar dugulako eta hori izan da aurten nolabait berrikuntzarik handiena edo. Bai. <clears throat> Beste alde batetik, bai, barkatu. Ez, kontutan hartu behar dugu orain aipatu duen Mikelek, ez? Ba, azkenean, bizitzen ari gara gizarte batean gero eta aniztasunagoak, ez? Eta hori ere, kontutan eduki behar dugu, etorkinak edo etorritako, ez, jendearekin ere guretzat, esan dugun bezala, guretzat euskara bizikidetzaren ondarea da, ez? Eta ondare hori, hori nafar guztientzat edo hemen pertsonak bizi garen nafarroen guztientzat izan behar da, ez? Horregatik, hori ere, errealitatea horrela da eta guretzat ere, hori balorea da, ez? Ba, hori, aniztasun horrekin, landu behar dugu, baina baita ere hori, importantea da, aniztasun horren barruan hori sartzea ere euskara. Bai. Eta beste alde batetik, aste honetan abiatu zen, eztabaida politikoaren erdigunean egon da, Maineruko D ereduaren eskaria eta hizkuntza euskararen legea aldatzeko eskari hori Maineruko herritarren partetik badirudi, hor, parlamentuko bi alderdik behintzat ez dutela horren alde edo begi onez ikusten, balorazioa eskatuko nizueke. Hori zu aipatu duzun bezala, hori parlamentuan, ez? Eztabaidatuko dute, ez? Gu hori, errespetua, ez? Eginen dugu, a ber, zer tramitatuko duten hor, baina egia da, ni lehen, berriro aipatuko dugu, guretzat, hori euskara gehitu behar da, ez? Nafar gizartearentzat ez aldrebes, ez? Eta, guretzat, pentsatzen dugu alde batetik Maineruko udalak, ez? Udal osoa, onartu dute, hori proposamen hori, orain parlamentuan, tramitatu behar da, baina, guretzat, euskara Nafarroako balioa bat da, eta zatitu beharrean, gehitzen da, ez? Eta, elkarbizitzarako hori bidea ere da hori, eta, orain espero dugu parlamentuan, eztabaida hori, bizikidetzaren kontzeptuan, ez, sartzea ere.